Eta geometriarekin bukatzeko, espaziometrikoan azkeneko kasua distantziarena daukagu, elkar gurutzatzen diren bi zuzenen arteko distantziarena. Kasu hau da pixkat konplexuena, baina ni uste marrazkian, ondo ikuste baldin baduzue, saiatu naiz marrazten bi zuzen R eta S, ez dira paraleloak, baina ez dira ebakitzen ere. Biak bata bestearekin elkar gurutzatu egiten dira. Hori horrela baldin bada, lehenengo gauza bilatu beharko duguna, izango da R zuzenari paraleloa den, eta S zuzena barne duen pi planoaren ekuazioa bilatu. Hau da, marrazkian ikuste baldin baduzue, R zuzena kanpon daukagu, baina horri paraleloa den berdez jarritako pi planoa bilatzen dut. Eta pi planoaren ezaugarria da S zuzena barrun daukela. Osatuko dut plano bat, S zuzena barne duena, eta paraleloa dana R zuzenari. Hori egiteko modurik azkarrena da biderketa vektoriala erabiltzea. Komentatu genuen, biderketa vektoriala ikasi genuenean, balio dula batez ere bi vektore desberdinei elkartzuta den beste norabide bat aurkitzeko. Eta hemen, VR eta VS figatze baldin bazeate, norabide desberdina dute, baina bi hoiei elkartzuta izan behar du NP, bilatzen ari garen planoaren vektore normala. Beraz, VR eta VS biderkadura vektorialan bitartez egingo bagenu, da hemen goran ezkerreta jarrita daukezuena, hemen gontan, fijatzea baldin bagea, daukagu VR vektoriala VS, eta nola egite genuen hori? Determinante bat eskatu behar dugu, non lerro batetan IJK adierazten dugu, eta bestetan lehenengo vektore bat, VR-ena, eta beste vektorea VS dana. Pi horiek eginda, lortzen duguna da NP. NP-ren norabidea baldin badugu, pi planoaren ekuazio itxura bintzat badakigu. Eta gainea, zuzeneko P puntu bat hartzen dugu, edo zein S zuzenekoa, eta orduan pi planoa puntu horrekin lortu ezakegu erabat. Behin pi plano daukagula, urrengoa nahiko simplea da. R zuzeneko beste puntu bat aukeratzen dugu, A puntua, eta puntutik planorainoko distantzia kalkulatuko genuke.